Ez haitxuet ikusi? Bueno, gaurko saioarekin hasiko gara. Aste honetan beste kutxo bat eman nahi izan diogu saioari. Gaur hemen nago eserita, kuaderno eskuan eta kafetxo bat dut hor ondoan, eta kamerari zuzen begira. Lagun baten aholkuak edo gomendioak entzuten ariko bazina bezala. Hartu zuk ere kuadernotxo bat, edo eskura duzun hori, eta ez galdu gaur dakartzadan profilak. Lehen aldiz nire buruari gure eskualdeko eduki sortzaileen inguruan galdetu nionean, egia esan pare bat izen bakarrik etorri zitzaizkidan burura. Baina lantaldean eta inguruan galdetzera hasi nintzen eta azkenean zerrenda luze bat osatu du. Hemen daukadana. Eta zer da ba eduki sortzaile izatea, ez? Nire ustez kontzeptu zabala da, askotariko edukiak lantzen dituen pertsona edo sortzeko aukera duena, eta izan entretenitzeko, artea partekatzeko, gomendioak egiteko, modu kolektiboan hausnartzeko edo eta gure egunerokoa kontatzeko behar horretatik abiatzen dena. Enez gehiagin luzatuko, goazen astera. Horai bai, segurazki asko utzi ditugu bidean, ez ditugulako danak ezagutzen. Beraz, zu ere eduki sortzailea baldin bazara edo zure inguruko norbait baldin bada, partekatu gurekin. Bidali mezu bat eta kitxo.eusera edo utzi iruzkin bat hemen. Hor pixka youtuber eman dotez. Jarraian esango ditudan profil hauek TikTokean edo Instagramen topatu ditzakezue. Batzuk eduki desberdina sortzen dute plataforma bakoitzean, eta beste batzuk berriz eduki bera partekatzen dute hainbat sare sozialetan. Guazen. Indarrak hartu behar ditut. Horai bai. Bueno, hemen daukat dana apuntatuta, nire memoria ez delako onena eta ez errezazteko txuleta ekarri dut. Orduan, lehenengo esan behar dut, gaika antolatu ditu dela, enekin oso ondo nola sailkatu, herrika, gaika, baina azkenean gaika sailkatzea erabaki dut. Orduan, lehenengo gaia da lifestyle. Lifestyle edo, bere bizitza kontatzen duan jendea. Gaur egun lifestyle kontzeptu horrekin. Bi zatitan banatu ditut, edukia euskera sortzen dutenak eta edukia gaztelera sortzen dutenak. Beraz, euskaraz edukia sortzen dutenen artean lehenengoa Leire Gomez jarri dut. Leire Gomez, Ibarko neska gazte bada eta gehien bat TikTokean sortzen du bere edukia oso modu, natural batean. Bere bizitza kontatzen du, blog moduan egiten ditu gehien bat, eta gainera hemen ezaguna da, ze egon ginen berarekin, hemen jarriko dut bere linka, aurreko bideoko linka, eta joan bistazo bat botatzera. Bigarren pertsona, Maili Badiola jarri dut. Maili Badiola ere ibartar neska gazte bada, eta Mailik ez du hainbeste adibidez bideo kontzeptu hori egiten, ez du hainbeste kamera aurrean hitz egiten, baina bidaiak eta asko igotzen ditu, eta gero bera ere modelo lanetan ibilitakoa da, orduan oso Instagram aestetik daukala esan dezakego. Oso estetikoa da, oso polita eta asko lantzen duala igartzen da. Hirugarren pertsona, Alex Itxegibel izango litzateke, Alex elgoibartarra da, mutil gazte bada ere, eta Alexek bideoak sortzen ditu, esango nuke berezeki TikToken, baina Instagramean ere topa dezakegu eta agian eduki bera konpartitzen du bietan, eta Alexek bere egunerokoa ere konpartitzen du, baina askoz modu umoretsua dago batean. Bere arreba ere ezagutzen dugu gehienok askotan agertzen baitira elkarrekin bideoetan, eta oso modu naturalean ere egiten ditu gauzak. Eta azkena, euskaraz edukia sortzen duten lifestyle atal honetan, Ane Urresti jarri dut. Gehienek ezagutuko duzu, Ane Urresti mutrikuarra da, Donostin bizi da gaur egun, baina oso eduki gertukoa egiten du, gainera mutrikuarrez hitz egiten du beti, eta niretzat horrek puntu berezi bat ematen dio. Eta, berak ere bere bizitza kontatzen du, blogak egiten ditu, bere hausnarketak partekatzen ditu, eta edizioan lanketa egiten duala igartzen da. Gomendatzen dizuet. Orain, lifestyle atal honetan gazteleraz sortzen dutenen txanda da. Hemen, bi pertsona jarri ditut, alde batetik Nuria Robleño. Nuriak nik uste gehienok ezagutuko duzuela, azkenean Nuria ibartarra da, baina Madrilen bizi da, oindala denbora bat. Eta Nuriak, badarama denbora bat eduki sortze honetan, gainera
pare bat marka ditu, pare bat negozio edo lan ditu, eta horri ere bere sare sozialetan ematen die garrantzia. Nuriak dagoeneko baditu jarraitzaileak, eta hori, Nuriaren kasuan, bere egunerokoa kontatzen du, askoz modu influencerrago batean, eta gero bere esan detain bezala, bere marken inguruan ere kontatzen ditu gauzak. Eta gaztelerazko atalean, zelkatu dudan azken pertsona eta lifestyle kontzeptuan, Maili Beraza jarri dut. Maili eibartarra da, baina okerrez nago Madrilen bizi da gaur egun, eta Maili, bideoak egiten ditu, kamera aurrean hitz egiten gehien bat, eta bertan kontatzen du, bere bizitza, bere anekdotak, oso puntu moretxo batekin ere, askotan anekdota horiek bere bizitzarekin zerikusia dutelako, eta berak ere tonu humoretsu hori ere ematen diolako. Baina pixkat entretenitu nahi baduzu edo txismea gustatzen baldin bazaizu, Maili da zure perfila. Bigarren atala, artearekin zerikusia dutena, jarri dut ilustrazioa, diseinua, marrazkia, kontzeptualki hor pixkat artea, eta hau ere bi hizkuntzatan banatu dut. Euskeraz sortzen dutenen artean, bi pertsona. Bat, Malen Pazos mutrikuar neska gazte bada, eta, Malenek oso estetika konkretua daukala esango nuke, asko zaintzen du bere Instagrama eta oso modu estetiko zehatz batean egiten du edukia. Hemen ikusi ahalko duzu pixkat adibidea. Gainera, bere diseinuak sortzeko prozesua ere partekatzen du eta hori interesgarria iruditzen zait. Bigarren pertsona euskera sortzen duena ere, Jone Bengoa jarri dut. Bengoa da bere Instagrameko izena, eta hau eibartarrok behintzat ezagutuko duzue. Jonek ilustrazioak lantzen ditu, oso modu original batean, berak bakarrizketak egiten ditu eta umore hori naturala duela igartzen da, eta bere diseinuetan ere islatzen da hori, hemen ikusi ahalko duzuen bezala, bota biztazo bat. Eta azkenengo pertsona gazteleraz edukia sortzen duena, Andrea Garzia da, hau ere ibartarra, Andrew oso ezaguna da, gaur egun jarraitzaile asko ditu, baina hori gaur egun ez da Ibarren bizi. Eta nik uste dut Andreari bete gustatu izan zaiola asko sortzea, beti zaindu du asko bere edukia, baina gaur egun bideoak egiten dituenetik, nik uste dut asko hazi dela, eduki sortzaile gisa, eta nik uste dut artea gustatzen bazaizu pertsona egokia dela, bota bistazo bat eta orduak pasa ditzakezu bere edukia ikusten. Hirugarren atala, liburuak jarri dut. Liburuak edo, irakurketarekin zerikusia daukan eduki sortzaile mundu hau. Hemen bi pertsona aukeratu ditut eta biek gazteleraz sortzen dute. Alde batetik, Paula Morales daukagu. Paulak agian bere Instagramean lifestylea sortzen du gehiago, edo bere egunerokoa kontatzen du, baina TikToken eta horra noani liburuen inguruko bideoak egiten ditu. Gomendioak ematen ditu, eta bere irakurketen inguruan hitz egiten du. Oso modu estetikoan egiten du, oso ahots goxoa daukala esango nuke, eta interesgarriak dira ematen ditun gomendioak. Beraz, ordoa nire gomendioa. Eta bigarren da azken pertsona atal honetan, Nagore jarri dut. Nagore ermuarra da, Nago Ritz, da bere Instagrama. Eta bertan, berak ere liburuen inguruan hitz egiten du. Nagore gainera oso modu didaktiko baten erakusten duela, esan genezake ez du bakarrik liburu baten inguruan hitz egiten. Liburu horrek atzean daukana autorearen inguruan. Gainera, bideo berezi batzuk ditu, niri pertsonalki asko gustatu zitzaizkidanak, horoskopoen inguruan. Hau da, demagun zure horoskopoa Tauro dela, nire kasua den bezala, eta zu Tauro bezala, zeinen liburuak gustatu ahal zaizkizun suposatzen du. Beraz, autore konkretu bat ematen dizu, eta ezaugarri batzuengatik autore hori gomendatzen dizu. Beraz, bideoiek oso originalak iruditzen zaizkit, eta ez da bakarrik liburuak, askoz gehiagoren inguruan hitz egiten du Nagorek. Eta bereziki, asko zaintzen du bere edizioa. Hori niretzat beti da puntu positibo bat. Geldialdi txiki bat. Eske hau nekatu zait. Venga, jarraituko dugu. Hurrengo atala markak edo proiektuak izendatu dut. Badaudelako, Debabarrenean ere, proiektu txikiak dituzten batzuk, eta berezeki sare sozialetan, haien edukiaren berri ematen dutela. Haien proiektuen berri edo edukia sortzen dutela. Atal honetan ez dut hizkuntza banaketa bat egin, uste dudalako
proiektu danek egiten dutela bi hizkuntzatan edukia. Beraz, topa ditzakezu euskeraz egiten dituzten postak, bideoak edo edukia bera, edo gazteleraz egiten dutena. Orduan, hasteko, hori deba, izenak esaten duen bezala, debarrak dira. Eta, hauek ere bitxiak egiten dituzte, eta oso bitxi originalak diala esango nuke, oso politak, bota biztazo bat. Bigarren marka Artara da. Artara, Ibarren behintzat oso ezaguna da, eta Artarak oso eduki interesgarria egiten du, bere egunerokoa kontatzen duelako, bere negozioaren jefe bezala eta horrek atzetik daukan lan guztia. Berak sortzen baititu produktuak, gehienak eskuseginak baitaude, eta interesgarria da ze prozesu guztia kontatzen du bideoetan. Bere frustrazioak partekatzen ditu, bere, postasunak noski, jendeak jartzen dizkion iruzkinak, eta polita da, ze azken finean kanpoko pertsona batek ikusten du edo ikusi dezake ze lan dagoen honen guztiaren atzean. Eta laugarren pertsona, Arkatza Atelier jarri dut. Arkatza Atelier, bere garazi aulestiarra da, baina deban daukanez, deba barren bezala jarri dut. Arkatzan gainera gauza asko topa ditzakezu. Nik uste dut pixka polifazetika dela bera garazi, eta bitxiak daude, baina marrazkiak ere egiten ditu, denetarik topa dezakezue. Bota biztazo bat, eta horre ere nik uste dut kuskusiatzen gauza oso politak eta originalak topa ditzakezuela. Bosgarren atala kirolariak jarri dut. Hemen ere, debabarrenean badaude kirolariak, eta hauek ere nolabait partekatzen dute eure bizitza. Lehenengo, Sean Ituarte jarri dut. Sean Mutrikuarra da, eta, berak oso eduki, futbolaren inguruko edukia sortzen du gehien bat, eta oso modu gertukoan sortzen duela esan genezake. Azkenean, bideoak ikusten ditu, komentatzen ditu, eta kamera aurrean jartzen da futbolaren inguruan hitz egiten. Euskara sortzen du edukia, beraz, interesatzen bazaizu eta futbola gustoko baduzue, zuen profila da. Eta modu beretsuan, baina gaztelera sortzen duena, FD Futbol kontua da. FD Futbol Diego darama, Diego Mutil Elgoibartar bat da, eta honek Seanen antzera kamera aurrean jarri eta partidu asko komentatzen ditu, gehienak futbolaren inguruan. Hirugarren pertsona June Eloidi da. June, neska elgoibartar bat da, eskualoi jokalari profesionala da, eta Junek modu, agian ez du hainbeste hitz egiten kamera aurrean, baina bere bizitza partekatzen du. Bere profilan ikusi dezakezue, eskualoiko irudiak badaudela, baina bere eguneroko entrenamenduenak ere partekatzen ditu, dieta orekatu bat daramanez, dietaren inguruan ere igotzen ditu argazkiak, eta pixkat kirolarekin zer ikusia duen edukia sortzen du berak. Laugarren pertsona, Odei Jainaga da. Odei, gehienok ezagutuko duzuela esan dezakegu, Odeik ere, kirolarekin zer ikusia duen edukia sortzen du, euskeraz gainera, eta, Odeien profilan denetarik topa dezakegu, kamera aurrean hitz egiten du, bestela argazkiak ere igotzen ditu, eta berak ere, bere egunerokoa nolabait partekatzen du. Eta kiroleko azken profila Maikiz da. Maikiz proiektua 2 pertsonek hasi zuten, baina gero eta jende gehiago dago bertan, eta hauek kirola lantzen dute, baina oso modu divertigarri batean. Dena jolasen bitartez egiten dute, eta erronka jartzen diete eure muruei, eta horren inguruko bideoak egiten dituzte. Oso interesgarria eta oso entretenigarria. Seigarren atala, politika, kazetaritza, ekonomia, horrela zelkatu dut. Lehenengo pertsona Julen Boyain jarri dut, Julenek gazteleraz egiten du gehien bat edukia, eta ekonomilaria da. Bere profilean ikus dezakezuen bezala, telebistara joaten denean bertatik ateratzen dituen korteak edo igotzen ditu, jendeak ikus ditzan. Bigarren pertsona Iker Mojon jarri dut. Iker Mojon ermuarra da, ermuar gazte bat, eta Ikerrek ere politikarekin edo kazetaritzarekin erlazionatutako gaia jorratzen ditu. Lifestyle edo bere bizitza ere kontatzen du sare sozialetan, baina baditu bideo konkretu batzuk honen inguruan hitz egiten, eta ikusi nahiko bazen dute, hau da bere profila. Hirugarren pertsona Eneko Ramon Eibartarra da, eta honek komunikazio politikoa lantzen du. Bereziki TikToken aurki dezakezue eduki hau, eta kamera aurrean honen inguruan hitz egiten du. Eta tal honetako azken pertsona Miriam Tejada da. Miriam Tejada Eibartarrak, adondekiera da bere Instagrama, eta TikToken ere baduka edukia, bietan azken finean kazetaria da izatez, baina bidaietako edukia ere partekatzen du, bitxikeriak ere kontatzen ditu, eta kaset
newsletteri formatu hortan gauza asko partekatzen ditu bere sare sozialetan. Eta azken atala ikusentzunezkoak aukeratu dut. Ikusentzunezkoetan bi pertsona azpimarratuko nituzke, alde batetik Maitane Kanposo Ibartarra, Maitane oso pertsona artistikoa da, bere profila ikusten baduzue, jakingo duzue zertaz ari nahi zen, eta asko lantzen du hori. Maitane argazkilaria da, bideoak ere egiten ditu, bideoklipak egiten ditu, eta dana oso modu analogikoan, esan genezake, eta oso modu original eta artistikoan egiten ditu gauzak. Bota bistazo bat, ze merezi du. Eta azken pertsona, Jon Alonso da. Jon Alonso Ibartarra, abeslaria eta aktorea da bera. Azken denboraldi hontan goazenen ikusi ahal izan dugu, baina nik uste dut hemendik gora egingo duala, proiektu askotan ikusi ahalko dugula, eta bere Instagramean ere pixkat aktore edo abeslari profil hori topatu dezakegu, eta gutxinakan ikuste dut, hau nire iritzea da, live estailera ere moldatuko dela, bere bizitza kontatzen. Ikusiko dugu. Atal honetan ere beste pertsona bat sartu dut, baina enekin oso ondo nun kokatu. Ikusentzunezkoetan kokatu dut, ze azkenean bere edukia ikusentzunezkoak dira, bideoak dira, editatzen du, bera Ekaitz Mante Ermuar mutil gazte bada, eta denetariko edukia sortzen duela esan dezakegu. Bota biztazoaz, ze gauza interesgarri asko ditu bertan. Nik uste dut, nahiko enroiatu naizela, profil asko esan ditu dela, beraz egun hauetan badaukazue denbora, eta jendea gauza berriak topatzeko, inspirazioa abiatzeko, edo entretenitzeko, pixkatxo bat. Beraz, hau izan da dena gaurkoz, espero dut gustatu izana, eta bitartean, badakizue eduki gehiago ikusteko sartu takitxo.eusen, eta kuskusiatu gure sare sozialak. Aio! Topa. Vale. Enroiatu naiz, kontatu dut, nik uste badituzuela nahiko gomendio egun hauetan.